Eibarren Ipurua futbol zelaian jarri nahi duten iparraldeko armaila berriak ez du oraingoak baino asko zitzal handiagoa egingo. Hori jakiteko, eguerdiko 12etan eta arratsaldeko 5etako eguzkiztapena aztertu dute urteko 4 egun ezberdinetan. Ondorioa argia izan da. Zentimetro batzuk eta 2 metrotako aldea egunaren arabera. Ikusiko da gerizpeak plazan sartuko dela gutxi gora bera metro bat, metro bi, baina bebai data edo egun ez da konkretu batzutan. Armaila berria orain jarrita dagoen behin-behineko egitura baino metro erdi baxuagoa izango da eta itzalak Indalentzio Ojanguren kalean dagoen parkea bakarrik abenduan harrapatuko du. Zaratari dagokionez berriz? Ziur gaude, zaratarik ez dela ongo, segure guk daukagun fatzada irekia da, orduan. Eta lanak noiz hasiko diren galdetuta, oraindik ez dagoela datarik erantzun digute. Hori bai, alegazioak aurkezteko epea amaitu da eta udalak gai hau aztertuz batzar berezia egingo duela jakinarazi dute.